Ia, bagoaz, hemen dagoen buruketa honegaz. Esaten du, posible aldau betetzen duten bi gertaera egotea, haren probabilitatea 0,3, beren probabilitatea 0,6 eta A ebaki beren probabilitatea 0,3. Nolakoak dira? Bueno, lehenengo eta behin ikusiko dugu, ia baldintza hauek betetzen dituzten bi gertaera egon daitezken. Vale? Orduan, deitugun datuekin egingo duguna izango da bilduraren probabilitatea kalkulatu. Orduan, A bil B izango da haren probabilitatea gehi beren probabilitatea ken A ebaki beren probabilitatea. Bueno, ikusten duzuen bezala, hemen daukagun formula da bilduraren formula bateragarriak diren gertaeretarako. Eta nik zergaitik erabili dut formula hau, nik badakidalako honek biak bateragarriak izan behar direla. Begira, hemen buruketak esaten dit A ebaki beren probabilitatea dela 0,3. Hau da, desberdin 0. Horrek esan nahi du A eta B bateragarriak izan behar direla. Vale? Hau da, ebaketaren probabilitatea 0 emango balu, esango genduan batera ezinak direla. Kasu honetan, bateragarriak direnez, bilduraren formula sartzerakoan azkenengo elementu hau hemen egon behar da. Vale? Bueno, orduan, ordezkatuko ditugu balioak, haren probabilitatea 0,3, berena 0,6, eta ebaketarena 0,3. Orduan, honek ematen du 0,6. Bueno, ikusten duzuen bezala, bilduraren probabilitatea 0 eta bat artean dagoen balio bat da, orduan esango dugu posiblea da baldintza hauek, momentu bat, hauek betetzen dituzten gertaera egotea. Listo. Bueno, orain erantzungo dugu bigarren galdera. Nolakoak dira? Bueno, argi dago bateragarriak direla, vale? Orduan bateragarriak direnez, printzipioz irudikatuko ditut horrela, ze bateragarriak diren bi gertaera beti irudikatzen ditugu horrela. Badakit, ebaketaren probabilitatea dela 0,3, vale? Orduan, erdian geratzen den eremu horren probabilitatea 0,3 izango litzateke. Beren probabilitatea da 0,6. Hau da, erdian dagoen 0,3 hau gehi hemendik dauden beste elementu batzuk 0,6ko probabilitate horretara ailegatzeko. Baina zer gertatzen da haren kasuan? Haren probabilitate osoa dela 0,3, bai? Orduan, zer esan gure dago horrek? Hemen ezin dela elementurik egon. Bale? Ze, ja 0,3ko probabilitate hori ja betetzen da ebaketaren eremuarekin. Orduan, eta hau ebaketaren eremu hau arena ere bada. Orduan, horrek esan nahi du, hemendik ezin dela egon inolako elementurik. Bai? Orduan, begira, zer gertatzen da? Hemendik ez dagoela harik. Hemen ez badago elementurik, marra hau ez daukainolako zentzurik. Zer esan gure dago horrek? A multzoa dagoela edo A gertaera dagoela beren barruan. Vale? Hau da, benetan eskema izango litzateke hau. Hau da, B eta beren barruan dagoen hau izango litzateke A. Beren probabilitatea da 0,6, haren A da 0,3 eta A ebaki B izango litzateke A multzoa, bai? Orduan 0,3 ere, bai? Beraz, esango genduan A gertaera beren barruan dagoela. Hau adierazten du A multzoa B multzoaren barruan dagoela.